Espainia eta Frantziako erreinuak banatzen dituen pausuko muga inguruan. Gezurra badirudi ere, egoera negargarriaren erdian, laket zitzaidan nire barneko muga haiek bat banaka birrintzen joatea eta gertaera horretaz konturatzea. Iruditzen zitzaidan ahalmen eta gaitasun berriak neureganatzen nituela, haietako barne esietako bat apurtzen nuen bakoitzero. Onerako eta txarrerako handitzen eta hazten ari nintzela erakusten zidan horrek. Azkar gainera, eta horixe nahi nuen nik, lehenbailen hazi eta handitu. Jende galdu hura guztia ikusi arte, emazte, haur eta gizoneri haiek nire alboan eduki arte, enuen sekula sentitu benetako tristurarik. Ordurarteko nire haur ibeltasunak utxalak ziren. Erabateko txikikeriak iruditzen zitzaizkidan, nire barnean ezagutzen niarduen neurri berri eta ikaragarri haien aldean. Urkoari lagundu ezinak ematen duen tristezia berria zen niretzat. Guztiz samina izan arren ordea, berri izate horrek esaten zidan atsekabean behar nuela hartu atsegin. Nire patua eta etorkizuna benetan bizitzen hasia nintzela une arexetatik. Gauza bertsua errandezaket gorrotuari buruz. Patraina lioten anta eta ankerki erabili ninduten soldadu haienganako gorrotoa ere berria zen niretzat. Ordura arte nire aizparen bati edo aitari berari eduki izan nion gorroto apurren bat, baina etorri bezala egiten zuen alde sentipen ark eta azkar baino lehen geratzen zen ahaztuta eguneroko gertaeretan katramilatuta. Egun hartan nabaritutako gorrotoa ordea beste espal batekoa zen, egiazkoa zen. Itxatxitan eukan bihotzaren barneko geruza guztietan, eta gorrotoa goratzen ibiltzea ondo ez dagoela badakidan arren, esan dezadan indarra ekarri zidala. Indar eta kemen ikaragarria. Bidean aurkituko nituen oro gainditu eta egindako guztiak soldadu haiei eta batez ere bibote oker eta pitzatua zeukan lieutenantari 1000 aldiz biderkatuta itzultzeko asmoan gotortzeko. Bai, laket nuen nire barnean sumatu ere egiten ez nituen muga estreinako haiek guztiak antzematea eta gainditzea. Sentipen berriak bizitzen hasia nintzen, beren sasi, osin, ospin eta guzti. Indazubitik alde egin izana, etzela pauso aldrebesa izan erakusten zidaten. Pauso bakoitzarekin nintzela handiagotzen, hazten. Beste motako mugak ostera, enituen batere gogoko. Soldaduek isten zituzten bide eta pasaleku haiek gogaikarri egin zitzaizkidan lehenengo begiratutik. Gerlarietako batzuk esiaren edo zubiaren alde batean, eta beste hainbeste edo gehiago beste aldean, goitik bera armaturik guztiak. Elkar hainbeste gorrotatzen bazuten, nola ez ziren ba hantxe bertan hasten elkarri tiroka eta zintzurra ebakitzen. Ni mendi bazter batean jaioa naiz eta enuen ulertzen zergatik eta nola pertsonak ez zeukan alde batetik bestera ibiltzeko libertaterik. Hegazti eta aberei zilegi zitzaiena debekatu egiten zitzaigun gizakioi bidasoaren ertzetan. Libro izateko jaioak ez ginen ba, bizitzak aurrera egin ahala eta gerora bakarrik ikasi ahal izan dut, halako eta antzeko galdera funtsezkoak aur garaian bakarrik egiten dituela pertsonak. Handitu ahala, ohitu egiten garela, bizitzaren arau ganoragabekoetara eta makurtu, sahatsa edo zumea haizetan bezala, umetan bakarrik izaten dela egiazki aske eta jakintsu gizakia, imaginatzen dut.